motivazio politikoko indarkeria emakumeen aurka Euskal kasua 1960-2014 txostena argitaratu zenuten. Irantzu Mendia. Galdu du papera. Barkatu. Irantzu Mendia Azkue, zuk ere zure kurrikularen bitartez ikusi dezakegu zure ibilbidea eta gai honekiko zure hurbilketa, ezagutza eta konpromesua. Garapenari buruzko ikasketetan doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko Soziologia eta Gizarte Langintza saileko irakaslea. Euskal Unibertsitate Sistema Giza Segurtasunari, tokiko giza garapenerako eta nazioarteko lankidetzari buruzko ikerketa taldeko kidea, bai eta EGOA, Euskal Herriko Unibertsitateko nazioarteko lankidetza eta garapenari buruzko ikasketa institutoko zuzendari izendatu berria, zorionak, zure kargu berriagatik, baina urte askotako kidetzaen ondotik, ezta? Eta ikerketa franko eginda EGOaren baitan. Irantzuren lanaren ardatza gatazka armatuen, bakearen eraikuntzaren, trantsiziozko justiziaren eta memoria historikoaren analisi feminista da. Lerro horietan hainbat argitalpen eta lan egin ditu. Egia da, zaila da, batzuk mostea, baina 3 ekarri ditugu, besteak beste gaurko gaiarekin zerikusia handia dutelako, generoa eta trantsiziozko justizia emakume mugimenduak zigor gabetasunen aurka, 2017koa, hau Gloria Guzmán eta Ike Sirionekin batera egindakoa. La división sexual del trabajo por la paz, género y rehabilitación posbélica en El Salvador y Bosnia-Herzegovina, 2014koa, eta genero ikuspegia egiaren batzordeetan, Latinoamerika eta Afrikako esperientziak, bertan Guatemala, Peru, Sierra Leona, Kolombiako kasuak jasota. Hori ere, lankidetza baten baitan, Gloria Guzmán, Juli Guillerot, Iker Ziron eta Diana Marcela Gomezekin batera egindakoak. Horretaz gain, lana ere garatu duzu, zenbait herrialdetan, besteak beste El Salvador, Bosnia-Herzegovina, Guatemala, Kolombia eta Mendebaldeko Sahara. Eta baita ere, gizarte eragile desberdinekin, lan taldeetan parte hartu izan dezu, justizia feministaren inguruan eta baita ere emakume taldeen inguruan. Besterik gabe, zuei hitza emango dizuet, zuek nahi duzuen tokitik hasi eta mila esker. Bueno, eskerrik asko, Aitziber, eskerrik asko udaleko ekipoari, honen antolakuntzaren atzean ere ibili zaretenak, bertaratu zareten guztioi, eta baita etxetik, ez? Ari zaretenak hau jarraitzen eskuzabala izan den aurkezpen honi gehituko diot, nire bigarren abizena askue, hori Gipuzkoak iratorrela, eta zehazki aiatik, ez? Amaren partetik, aian zegoen askoetarren baserritik, naizta, euren ibilbideak direla eta azkenean ni Gasteizen jaio nintzen eta Gasteiztik nator gaur, ez. Aitziberrek esan bezala, EGOA institutuan jorratu izan dut lantalde batean, gatazka politiko armatuen eta bakegintza prozesuen genero azterketa, ez? Eta baita ere, egia, justizia eta erreparazioaren arlo honetan, edo eskubide horien aldarrikapen feminista zer izan daitekeen edo hausnartu eta jorratu. Eta hau guztia egia da beste herrialde batzuetara begiratuta, ez? Eta modu zehatzean, beste herrialde batzuetan aritzen diren emakumeen mugimenduek inpunitatearen kontra egiten duten lanatik ikasiz. Eta nire ikuspegitik ere horretatik saiatzen naiz Euskal Herriko esperientziaren mesedera edo ikasitako horiek jartzen, ez? Modu apal batean. Gaia kokatuz, esan daiteke 1980 hamarkadatik aurrera batez ere aritu izan dela Nazio Batuen erakundeak, inpunitatearen aurkako borrokaren funtsesko elementuak edo funtsesko printzipioak estandarizatzen edo sistematizatzen.
Esan beharra dago ez dala izan nazio batuek eragindako prozesu bat, horren atzean badaudela giza eskubideen urraketa larriek jasan duten pertsonek, euren senitartekoek eta eurekin batera aritu diren giza eskubideen mugimenduko erakundeek bultzatutako bidea dela. Hori azpimarratzea garrantzitsua dela deritzot. Batez ere izan da, biktimen eta giza eskubide mugimendu bat aritu izan dana estatu indarkeriaren salaketa lanetan eta etengabe eskatu dute gertatutakoa publikoki ezagutzea eta aitortzea, ez? Erantzunkizun penalak exigitzea eta egin zaien kaltea erreparatzea. Testu inguruetan nonetan gatazka politiko armatuak izan diren edo diktadurak izan diren. Modu honetan, egia jakiteko eskubidea, justizia lortzeko eskubidea eta erreparazio eskubidea impunitatearen oinarriak bezala finkatuz joan dira, gatazka bortitzetatik edo diktaduretatik bakerantz edo demokraziarantz trantzizioa, nolabaiteko trantzizioa egiten dauden edo egin izan duten herrialdetan eta horrek eman dio izena trantsiziozko justiziaren arloari, ez? Zehazki egia jakiteko eskubideari dagokionez, biktimek eta haien senitartekoek zer eta zergatik gertatu zen jakiteko duten eskubide individualtzat hartu ezik, eskubide kolektibotzat ere hartu da, ez? Osea, jendarte osoak duena. Zentzu honetan, egia jakitea, herrien eskubide bat da, estatuak derrigortzen dituena, behartzen dituena, ez? Hau da, biktimei eta jendartei dagokie egia jakiteko eskubidea. Eta hori bermatzeko estatuei dagokie memoriaren bete beharra. Ez? Txanpon beraren bi aldeak izango balira bezala, ez? Hala dira. Trantsiziozko justizia prozesuetan hartutako neurrien artean, egiaren bilaketan erabiliren tresna nagusia egiaren batzordeak izan dira. Adibide bat jartzearren, ez? Zeintzu dian zifrak edo, 1989tik 2004 bitartean, mundu osoan, 44 herrialdek egiaren batzordeak erabili izan dituzte, eta egun 40 baino gehiago zenbatzen dira. Eta ikusi da kontzentrazio bat eman dela, ez? Osea, batez ere, Afrikako herrialdetan eta Latinoamerikako herrialdetan eman diala. Baita ere, topa ditzakegu egiaren batzordeak Asiako herrialde batzutan, Australian ere, Estatu Batuak, Alemania, baina gehien bat konzentrazio hori existitzen da, ez? Afrikan eta Latinoamerikan. Arlo honetan nahiko aditu ezaguna den emakume bat, Priscilla Heinerrek, Euskal Herrian egondakoa bide batez hemen Gipuzkoan, gai hauei buruz hitz egiten, berak honela definitzen du zer dan egiaren batzorde bat. Esaten du, iraganeko giza eskubideen urraketak ikertzeko eta txosten bat egiteko autoritate ofiziala duen aldi baterako mekanismoa. Orduan, definizio honek egia da batzorde tipo hauen ezaugarri batzuk orain artekoak behintzat eskaintzen dizkigula, ez? Bat, iraganeko gertakariak aztertzen ditu. Bigarrenik, epealdi jakin batean emandako abusuen patroia, hau garrantzitsua izaten da, patroia bilatzea, identifikatzea nahi da.
hirugarrenik modu zuzen batean lan egiten da indarkeriak kaltetutako biztanleekin, bai? Jasoz eungandik informazioa normalean testigantzen bidez, ez? Aldi baterako erakundea da eta eren lana txosten publiko batekin amaitu ohi da, ez? Eta azken ezaugarri bat izan daiteke, aztergai den estatuak berak ofizialki babesten eta fakultatzen duela egiaren batzordea. Existitzen dira esperientzia batzuk non eta impunitatea hain orokortua den, azkenean gizarte zibilatik, herri eta mugimendu sozialetatik abian jarri diren egiaren batzordeak. Baina, horiek ez dira nola baita esateko definizio estandarizatu honen barne geratzen. Ez dauzelako berretxita edo ofizialki autoritate ofizialen baten partetik, ez. Eta gehitu nahiko nuke, mekanismo extrajudiziala dela. Eta hain zuzen, uste dut, honek azaldu dezakela maila batean, hainbat herrialdetan mekanismo hau lehenetsi priorizatu izana epaiketen ordez, ez? El Salvador kasu. Baina badago salbuespen bat, eta hori da Sudafrikako edo Hegoafrikako egiaren batzordea, ez? Honek apartheid regimena irauntzuen bitartean, ez? Krimenen autoreak izan zirenei amnistia individuala eta baldintzapekoa eskaintzeko fakultatea izan zuen, eta baldintza horiek izan ziren, aztertutako krimenak ikertzen ari zen epealdian ematea, motivazio politikoa izatea krimen horiek, eta erantzulearen partetik egia osoa, egiaren errelato kompletoa eskaini izana. Orduan, baldintza hauek kumplituta, posibilitate hori existitzen zen amnistia individuala jasotzearena, baina imaginatu dezakegu batzorde honen parterik polemikoena izan zela hause, eta arrezkero egon diren beste egiaren batzordek ez dute izan fakultate hau, eta mantendu dira mekanismo extrajudizialak bezala. Arlo honetan, mugimendu feministaren lorpenetako bat da, nazioartean onartzea impunitatearen aurka hartutako neurriek, kasu honetan egiaren bilaketan, berdintasuna eta diskriminazio ezaren printzipioa barne hartu behar dela, biktima guztien esperientzia behar bezala jasoko dela bermatzeko. Izan ere, feminismotik eriagen batzordea kritikatu izan dira, gatazka bortitzetan, genero arrazoiengatik gertatutako indarkeria ezagutarazi den egiatik kanpo geratu delako. Eta honek inpaktu larria du emakumeentzako, baina baita sexu genero arrazoiengatik minorizatuak diren beste kolektibo batzuentzako, LGTBI kolektiboa kasu. Eta genero krimenak egiaren bilaketetik kanpo geratu izanaren arrazoi batzuk partekatu nahiko nituzke, zeuekin orain, eta horiei zenbait nazioarteko egiaren batzordek eman izan dioten erantzuna. Lehen arrazoi bezala, uste dut ohartu behar garela, genero indarkeria egiturazkoa dela eta ez salbuespena. Beraz, alde batetik, egiturazkoa estrukturala izateagatik genero indarkeriaren normalizazio altua daukagu, normalizazio soziala, instituzionala, politikoa, kulturala, eta bestetik eriaren batzordeek arreta jarri ohi dute ezoikoa izan den indarkeria baten, salbuespena bezala ulertzen den indarkeria egoeratan, ez? Orduan, emaitza gisa,
egiaren batzordeen ikerketen parametroak erabakitzerako orduan, genero aldagaia ez da aintzat hartu, ez? Eta indarkeria honek gatazka bortitzetan daukan dimentsioa eta nolakotasuna ez da lortzen ikustarazten, ez? Horregatik, batzorde baten ikerketa diseinatzerakoan, ikusi izan da, ez? Zenolako garrantzia daukan, oharkabean pasatzen den indarkeri horretan jartzea fokua, ez? Ze bestela, inoiz ez dugu aurkituko bilatzen ez duguna, ez? Beste modu batera esan da. Bigarren ideia bat, da egiaren batzorde gehien bat, gizonek pairatzen dituzten giza eskubideen tipologian arreta jartzeko joera dutela. Orduan, hitz egiten ari gara, judizioz kanpoko exekuzioetaz, atxiloketa bidegabeak, torturak, desagertze behartuak ere. Noski, emakume askok ere delitu hauek berberak jasan izan dituzte, ez? Gizonezko gehiago zifratan, numerotan, ez? Baina emakumeen kasuan, horietaz gain, modu desproportzionatuan edo gehiagizkoan pairatzen dute ere bestelako giza eskubideen urraketak. Zeintzuetan ez da hainbeste arreta jartzen, ez? Egiaren batzordeen lanetan. Horien artean badago sexu indarkeria, adibidez, baina ez bakarrik. Bestelako giza eskubideen urraketa batzuetaz hitz egin dezakegu, ez? Gatazka testuingurutan eta diktaduratan gertatzen direnak. Adibidez, hitz egin daiteke behartutako desplazamenduaz, eta, hemen Euskal Herrian ere, eta zuk egindako dokumental baten horretaz hori jasotzen duzu? Euskal Herrian egindan dokumental baten, ez? Behartutako desplazamendua, nola eragiten duen generoaren arabera, ez? Bazterketa politikoa gertatu da, ez? Diskriminazioa, esplotazio ekonomiko laborala, ere areagatu daiteke, zenbait baliabideri ere sarbidean limitazioak. Izan batzuetan lurra, bestetan bankuetako kredituak, beste batzuetan enplegua, ez? Eta sexu genero arrazoiengatik jazarpenak, humiliazioak, eta esan dezaket ere askotan, eta gurean ere hau eman da, genero rol tradizionalen inposaketa, ez? Eta hor daukago adibidez, frankismoak eragindako genero rol tradizionalen inposaketa zeinaren oinordekoak oraindik gara, ez? Ni batzutan pentsatzen dut, berdintasun politikek gaur egun erreparazioaren ikuspuntutik abiatu beharko liratekela, ez? Osea, diktadura horretan, generoaren araberako bortizkeria horren inpaktuak oraindik bizi ditugu. Ez? Imaginatu agian dezakegu zer nolako euskal jendartea izango genuken hori gabe, ez? Honen aurrean, honelakoen aurrean azpimarratzekoa da, adibidez, Hego Afrikako, Guatemalako eta Peruko egiaren batzordeek, naiz eta originalki, euren mandatuetan hori aurreikusten ez zuten, gero, inoiz ez bezalako arreta jarri zutela genero ikuspegien. Eta, esan behar da hori, mugimendu feministak herrialde hauetaiko bakoitzan egindako salaketa eta lanari onartu behar zaiola. Kasu hauek eta ondoren etorri direnak ere, erakusten dute oso funtseskoa dela hasieratik mugimendu feministaren parte hartzea egiaren batzordeek ikuspegi inklusiboago bat izan dezaten aztergai dituzten giza eskubideen urraketa tipologiari dagokionez. Begirada zabala, inklusiboa izateko. Hirugarrenik,
esango dut, genero krimenen azpi erregistroaren eta ikustezintasunaren beste arrazoi bat litzateke sarritan egiaren batzordeetan testigantzak ematean emakumek euren giza eskubideen urraketak baino besteen urraketei buruz testigantza ematen dutela. Normalean, senitarteko gizonezkoak, ez? Semea, senarra, iloba edo anaia, ez? Hori lehenesten dutela. Hau azaltzeko berriro jo behar dugu genero azterketara, ez? Hortik ulertzeko, alde batetik, emakumeek euren bizipenen gutxiespen historikoa oso barneratuta dutela. Eta hortik, ulertzen dela, sentitzea, persibitzea, sozialki ere, eurei gertatutakoa ez dela hain garrantzitsua. Besteena garrantzitsuagoa dela, ez? Hori alde batetik. Bestetik, ez bazaiei inoiz galdetzen, hori ere ez da aterako, ez? Hirugarrenik gertatu hori da, euren kontrako zenbait indarkeria ez direla identifikatzen giza eskubideen urraketa bezala. Eta hau, esanguratsua da, hau azaltzeko adibidez, itxaron behar izan genuela 1983 urtera arte, nazioarteko giza eskubideen Bienako konferentziara arte, aitortzeko, esateko esplizitoki emakumeen eskubideak giza eskubideak direla. Hori hala izan zen, hala esan zen, 1983an nazioarte mailan. Kontu honetaz ohartu ziren adibidez Hego Afrikako egiaren batzordean. Batzorde honetan lehen da biziz, honelako mekanismoetan testigantzak jasotzeko audientzia publikoak egin ziren. Orduan, audientzia publikoak testigantza ematen zuen pertsonaz gain, edonor egon ziteken, eta horrez gain, telebistatik, irratitik eta prentza idatzitik, retransmisioak egin ziren audientzia horienak. Orduan, honek oihartzuna handia izan zuen, ez bakarrik Hego Afrikan, kanpoan ere, ez? Audientzia horietan haien testigantzak eman zuten pertsonen gehiengoa emakumeak izan ziren, emakume beltzak. Baina, ikusi izan, haiek beti ere besteek jasandako, gizonezko jasandako giza eskubideen urraketaz hitz egiten zutela, ez? Honen aurrean eta herrialdearen mugimendu feministaren kritikari erantzunez, batzordea hasi izan antolatzen emakumeen audientzia publikoak. Eta kanpaina handia egin zen, eta bilatzen zana zen testigantzak, emakumeak eskinetakoak, izatea haienak biktima zuzenak bezala. Audientzia publikoen ideia jaso zan gero Peruko, ondoren etorri zan Peruko egiaren batzordean. Eta jaso zuten ere emakumeen audientzien ideia. Zentzurretan, adibidez, egin zuten bat izendapen honekin. Indarkeria politikoa eta emakumeen kontrako krimenak. Audientzia publikoan. Eta Peruko kasua ere nahi dut ekarri komentatzeko testigantzaren balioa zenolakoa izan zen haientzat. Ze horri buruzko ikerketa bat egin zen Perun. Haien parte hartzea entzunak eta sinistuak izatea, urratz garrantzitsua izan zen, beren irudia, pertsonala, soziala, berrera ikitzeko bidean. Hainbat urteetako isiltasunaren ondoren, normalean inposatutako isiltasuna izaten dana, eta gertatu zitzaienaren negazioaren ondoren. Horrela, haientzat testigantza ematea duintasuna berreskuratzeko, birgaitzeko eta duintasun hori aldarrikatzeko lagungarria egin zitzaien. Gainera, audientziak erabili izan ziren biktimen justizia eta erreparazio eskaerak ezagutzeko. Hau da
beharrezkoa, ez? Jendeari zuzenean galdetu behar zaio, zuretzat zer da justizia, zuretzat zela justua, zuretzat ze izan daiteke erreparadorea, ez? Eta erantzunak pertsonak bezain anitzak izan daitezke. Laugarrenik, eta gehien bat sexu indarkeria kasuetan, hor badaude jokatzen hainbat faktore psikologikoak, sozialak, kulturalak, horri buruzko testigantza ematea zailtzen dutenak, ez? Asko ikertu da honetaz, hor jokatzen nahi faktorea dira beldurra askotan, lotxa askotan, gertatutakoa baldintza egoki, seguru eta duinetan kontatzeko espazio falta, hau ere horrelako testigantza preparatu behar dira ondo, akonpainatu behar dira ondo, ez? Eta estigma sozial oso gogorra duena krimen tipo honek, ez? Uste dut ez dugula aztu behar, emakumeen kontrako sexu indarkeria dela krimen bakarra zeinaren inguruan susmoa eta zalantza jartzen den biktimarengan eta ez biktimarioarengan. Ez da gertatzen beste krimenetan. Zentzu positiboan, esango dut, berriro mugimendu feministaren urte luzeetako lan politiko eta juridikoari esker, 1988an lortu zala nazioarteko zigor auzitegiak sexu indarkeria, gerrako, genozidioko eta gizadiaren kontrako krimanatzat jotzea. Eta nazioarteko zuzenbidean emandako aurrera pausu garrantzitsu honek, erraztu zuen adibidez, Sierra Leonako egiaren batzordea eratu zenean, bere mandatuak eta lehenengo aldiz, egiaren batzordeetan, argi eta garbi aipatzea beharrezkoa zela gatazka armatuan gertatutako sexu indarkeria aztertzea. Eta egin zuten, baina gainera haratago joan ziren eta herrialdean genero desberdintasunei buruzko diagnostiko zabalago batean sartu ziren eta aztertu zuten egiturazko desigualdadeak gatazka aurretik, gatazkan zehar eta gatazkaen ostean mugimendu feministak indarkeriaren kontinuma bezala izendatzen duen fenomenoa biztaratuz. Sierra Leonan. Eta hildo berean oso interesgarria da ere Kolonbiako batzordearen esperientzia oso hurbila, daramatzate 3 urte ikertzen eta urte honetan amaitu behar dute ikerketa eta euren txostena urte honen amaieran publikatzea doaz. Honetaz, desde luego, Carlos Martín Beristainek, asko luze hitz egingo dizu datorren astean, ez? 30ean, barkatu, martxoako 30ean, bertan komisionatu delako, ez? Kolonbiako batzordearen, egia batzordean. Bertan, hasieratik ere, genero ikuspegia zeharka, transbertzalki, batzordearen lan osoan, aplikatu zen, eta arreta berezia jarri da emakumeen kontrako eta LGBTI kolektiboaren kontrako indarkerian, giza eskubideen urraketetan. Gainera, Kolonbian lehenbiziz esfortzua egiten ari da indarkeria ikuspegi intersekzional batetik aztertzeko. Honek esan nahi du, sexismoari gurutzatzen zaizkion klasismoa eta arrazismoa bezalako opresio sistemak daukaten eragina gatazkantzear kontuan hartzen ari direla. Batzorde honek, Kolonbiakoak, modu honetan, alde batetik. Genero ikuspegia zeharkatzen duen, batzordean zeharkatzen duen lantalde bat dauka, horretara dedikatzen dana, hori dinamizatzen duena, eta alde batetik, eta bestetik, generoa, interseksionalitatea, eta etnia eta arraza ikuspegiak barneratu ditu. Aurretiko esperientziatan ez da hau gertatu.
Ganera, Kolonbiako kasuan, arreta berezia ere jartzen dute territorialitatean, ez? Lurraldetasunaren ikuspegia ere barneratuta dago. Bueno, amaitzeko, esan dezaket aipatutako hauetaiko batzorde bakoitzak, aurreko esperientzietako hutsegite eta lorpenetatik ikasten saiatu dela, ez? Eta lorpenen ondorioz, gaur egun ez da onargarria egiaren batzorden mandatuetan genero azterketarik ez agertzea. Baina noski, kontuan hartu behar da, beti batzorden konposizioa, helburuak, enfokeak, zereginak eta epeak testu inguruaren arabera diseinatu erabaki behar direla. Edozein kasutan, uste dut aurrekari hauek lagungarriak izan daitezkela, ez? Horrelako tresnak erabiltzea erabakitzen duten herrialdeentzako. Eta batez ere, berdintasun eta diskriminazio ezaren printzipioa barne hartu nahi duten batzordeetan, ez? Biktimen artean, generoa edo bestelako faktore batzuengatik hierarkiarik eta bazterketarik ekidite aldera. Eskerrik asko zeuen arretagatik eta pres geratzen naiz zuen komentarioak edo galderak erantzuteko. Mila esker. Txanko, denbora. Bueno, orain, Berta. Eskerrik asko hemen izateagatik, eskerrik asko Aitziber, eskerrik asko udalako ekipoa eta etxean zaudeten neuk ere, mila esker. Hemen emanaldi hortan egoteagatik. Bueno, nik jarraituko pixa bat zure hildotekan, eskerrik asko zure aurkezpen ederragatik. Eta kokatuko naiz Euskal Herrian edo Euskal kasuan, gatazkan. Bueno, nik aurkeztuko dizuedana da, argitu zen, egin genuen ikerketa bat, duela urte batzuk, ni izan nintzen Maria Naredorekin batera horren koordinatzaile, baina lantalde edo ikertzaile talde bat zegoen, hor zegoen batetikan Laura Pego, Juan Namari Astigarraga, Sabino Ormazabal, Maria Naredo eta neu. Bueno, eta orduan guk pentsatu genuen inbar genula faltazala egitea azterketa bat hemen gertatu izanaz, emakumearen ikuspuntu dutikan. Orduan guk egin izan nahi gendun, jakin ze gertatu zen 1960tik 2014 arte, zer nolako giza eskubideen urraketak egon ziren Euskal kasuan, baina fokoa jarri genuen emakumeengan. Eta, adieraziko dizuet zergatikan. Normalian gertatzen da gizarte zientzietan egiten diren ikerketan, gerota gutxiago, zorionez, baina beti gizonezkoen esperientziak eta gizonezkoen errealitatea hartzen dela oinarri. Eta gure esperientziak emakumezkoenak gelditzen dira alboratuta, edo nahaztuta, edo ikustezinak. Eta orduan, guk pentsatzen dugu, benetako ikerketa eragingarri bat izateko beharko lukela, gizonezkoen esperientziak, emakumezkoen esperientziak izatea kontutan, danak bat horrek osatzen dulako parte osoa. Bestela, gizarteren erdiarekin ari gera azterketa egiten, ez? Eta orduan, esan genuen horrek keskatzen gintuen, eta ezer gutxi zekien ordura arte edo ikerketa gutxi gintziran, emakumezkoak Euskal gatazkaren kasuan nolako violentzia politikoa jaso zuten, eta jarri ginen hori egiten. Orduan, batetikan, esan beharra dago, egin dugun ikerketa hau, ez dugula landa ikerketarik egin, hau da, landa ikerketarik ez du zuzenian egin, baizik eta bigarren mailako iturriak erabili ditugu, hau da, publikatuta dagoen guztia, artxibotan, hemerotekatan, liburuetan jaso dugun informazioa bildu dugu, zentzu hortan, eta, esan bezala, fijatu gera, giza eskubideen urraketak, baino bizitzaren kontrakoak, eta osotasun fisiko eta psikikoren kontrakoak. Hau da, hildakoak eta zaurituak. Egia da baitare, gure kapazitatearen arabera,
ezin izan dugu beste urraketa batzuk kontutan izan, baita ere izan daitezkenak, osotasun fisiko eta psikologikoaren barruan daudenak. Jarrezagun jazarpena, jarrezagun atxiloketa arbitrarioak, jarrezagun prisioetan dauden giza eskubideen urraketak, eta horiek ez ditugu ikertu, iritsi garen tokiraino, ez? Lehenengo gero, bestetik ere esan nahiko nuke, hau beti bizirik dagoela, hau da, beti ikertzen danean gauza eta aurkikuntza gehiago egoten direla, eta orduan hemen 10 esaten badugu 12 edo 13 kasu, gero izan daitezke 14 edo igual 12. Beti aldatzen goaz, bidean ikerketa gehiago egiten dugun heinean. Gure emaitzarik, jarriko gara emakumezkoen hildakoen argazkian, eta guk aurkitu genuen Euskal Gatazkan 1960-tik 2014 bitartean, 14 jarri genuen tope, orduan bukatu genuelako ikerketa. 78 kasu aurkitu ditugu. 78 emakume, jarriko izuet, 78 emakume hildakoak. Eta egiletzaren aldetik horrela banatzen dira, barkatu. Etaren zatiketa ezberdinek eta drilek 58 emakumeek hil zituzten, talde parapolizialek eta eskun indarreko taldeek 9, segurtasun indarrek 7, eta ikertu beharreko 4 kasu gehiago. Hemen labur-labur izango izuet guk kasuak sailkatzen ditugula batetikan giza eskubideen urraketak direnak, hau da, nazioarteko giza eskubidean zuzenbidearen arabera urraketak direnak, eta horiek dira estatuak eginiko edo talde armatuak eginiko ejekuzioak eta erailketak, eta horiek eskubidea dute erreparaziorako eta justiziarako. Bestetik dago, beste poltsa bat guzartzen duguna ikerketa gehiago behar dituzten kasuak. Horiek dira, momentu batean, informazio eskasa dutenak, edo ikerketa behar bezala ez direnak egin, edo bertsio ofizialtik gain badagola beste bertsio bat, kontra esanetan jartzen dula bertsio ofizialak, eta orduan horrek eskatzen du, sakantasun gehiagorekin ikerketa bat burutzea. Horregatik, hemen guztietan 4 badaude saku horretan sartuko genituzkenak. Eta guztira, 78 dira. Argazki hau, kuantitatiboki, esan nahi du, hildako guztien, Euskal Gatazka hildako guztien 10% direla emakumezkoak, gutxi gora bera. Eta erreparatzen badiogu violentziaren izaerari, aurkitzen dugu beste hau, ez? Batetik, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo, baina danak harremanetan daude Euskal kasuarekin, naiz hemen gertatu, naiz Euskal Herritik kanpo. Orduan, drilek hildako bat, eta banatu aurretik 5, eta politiko-militarrak 2, eta militarrek 50 hildako, talde parapolizialek 5, talde parapolizialek baitu eta torturatutako emakumeak 1, talde parapolizialen sexu bortxaketak eta erailketak 2, talde polizialek manifestazioetan hildakoak 1, protesta eta manifestazioetan poliziak botatako tiroengatik beste 2 hildako, poliziaren zaintzapean hau da komisarietan 1, poliziaren zaintzapeko torturak eta bortxaketak beste 1, hildakoak ari naiz, karretera kontroletan 2, talde polizialen nasketa alarbitraritatea dela eta 1, kale borrokak 1, eta esan bezala ikerketa gehiago behar dituzten kasuak beste 4 dira. Eta guztirak 78. Eta lehen esaten nuena, argazki hau dela, barkatu izke jetxiko, ez dela ez dut ikusten. Hildako guztien 10% dira. Orduan, hori da kuantitatiboki, noski. Eta orduan batzutan esaten da, 10-tik 1, batzoi izango zaie, ez da inbesterako. Eta badago beti joera bat, nolabait ere emakumezkoen kasuan, kuantitatiboki bakarri begiratzen direnean gauzak, gutxietzi egiteko edo gutxiesteko esperientzia hori, ez?
Eta horren nik uste komeni dela baita ere kuantitatiboki aztertzea eta ikustea zein testu ingurutan gertatu diren kasu honetan hilketa hauek edo bizitzaren kontrako urraketa hauek. Eta seguren aurkituko dugu gizon eta emakumeen arteko botere ezberdintasunaren ondorioz gertatutako faktore batzuk eragina izango zuketenak violentzia horretan. Honekin esan nahi dut ondorengoa. Behitxu, orain ikusiko duzu. Grafiko hontan marrak eta jarri ditut. Azken finean, 78 emakumezko dira, 4 kentzen baditugu ikerketa gehiago behar dituztenak, 74. 74 horietatik, 54 hil dira, edo hil dituzte barkatu, baina violentzia ez zegoen programatua edo planifikatua beraiek hiltzeko. Baizik eta beraiek hil dira, bere bikotearekin, familiekin edo lagunekin ari zirenean, eta pertsona horiek ziren violentzia horien helburu, eta ondoan zaundelako tokatu zaie baita ere hiltzea. Beraz, ez ziren helburu, baizik eta hor zeudelako. Baita ere, 54 horien artean gertatu zen, agian bomba bat jarri, eta bombak lehertu eta harrapatu bidean. Baina, bomba hori, ez zegoen planifikatua, beraien kontra jotzeko ez dare. Edo, bestetikan, bereizik gabeko atentatuak, hau da, ez dakit, supermerkatu batean jarritako bomba bat, edo baita ere kuarteletxeetan jarritako bombak, horiek ez ziren ez dare emakumeak hiltzeko programatuak, eta horietan ere emakumeak hil dira. Orduan, 74 horietatik 54, beraien kontra ez zegoen programatua indarkeri hori. Hori esanguratsua da. Beste 20 kasuan, geratzen zaizku beste 20 kasuan, ez dakit jarri detzen, hemen, ez. Beste horren kasutan gertatu zen, ondokoa, 7 hil zituzten etak eginiko atentatuetan. 2 talde parapolizialek eta eskuin muturreko taldeen atentatuetan. 2 manifestazioetan, 2 errepide kontroletan, 2 poliziaren zaintzapean, gainera bitako bat izan zen torturatua eta bortxatua, 1 kale borrokan, 1 eskuineko muturreko taldeek baitua eta torturatu izan zuntenak hil baino lehen, eta 2 sexu erasoak izan zituen, bortxatuak izan ziren, talde parapolizialen eskutik. Eta azkenik konfusioz, segurtasun indarrek hil zuten beste emakume bat. Horiek izan dira, beste 20 emakume horien hilketa moduak eta egiletza, hau da, autoreak. Beste datu esanguratsu bat, da, 74 emakume horietatik, bata zan Guardia Zibila, besta zan Polizia Nazionala, bestea Ertzantza, baina beste guztia ziren zibilak. Beraz, 186ak zibilak ziren. Hauxe da, nolabait ere argazkia emakumezkoak, hildako emakumezkoen kasuan. Osotasun fisiko eta psikikoaren eskubidaren urraketan, hau da, nolabait esateko zaurituak direnak, kasu honetan oso datu gutxi daukagu, zergatik. Guk jo dugu, esaten genuen bezala, 2. mailako iturrietara, liburutara, hemeroteketara eta bar, eta hor, ez dakit, lergailu baten ondorez, 20 zauritu. Ez zegoen jakiterik, 20 horiek gizonezkoa ziren danak, emakumezkoa ziren danak, edo zenbateko ziren batekak, edo besteak. Ez da zehazten. Datuak ez dira banatzen. Beraz, ez dago jakiterik. Eta bakoitzaren irudikazioa da beti, esperientzia hori gizonezkoan dela. Hori hasiera batean esaten nuna, ez? Beti, pentsatzen dugu, gu hortik aparte gaudela, ez? Eta gero, baita ere beste kontu bada, lehen esan dudan bezala, emakume gehienak zauritu izan dira, bereizi gabeko atentatuetan. Hau da, violentzia beraien kontra, zuzenean planeatuta ez zeudenean. 2 ezaugarri horiek dauzkate emakumeak zaurituak izan direnean. Baina, bai planifikatua egonda, beste motatako indarkeri bat, eta hontaz hitz egin dugu baitare
irantzuk, eta da sexu indarkeria. Sexu indarkeria bai planifikatu da izan da. Eta munduan zehar adibide asko ditugu, eta badago autore bat, Mary Kaldor, bea da gatazkaren ikertzailea eta giza eskubideen urraketak gatazkaren ostekoa, baina, berak beste asko bezala esaten du gaur egungo gerratan eta gatazketan estrategikoa dela sexu indarkeria erabiltzea emakumezkoen gorputzetan. Junda. Jarraituko dut. Orduan, estrategikoa dela eta gerra arma gisa erabiltzen dela sexu indarkeria. Hori salatu dute Mexikon, salatu dute Balkanetan, salatu dute Kolonbian, eta gainera azpimarratzen dute horrelako zigor gabetasunaren inguruan gertatzen dela, normalean epaitegietan ez direla bukatzen kasu hauek, eta gero bestetikan horrekin batera esan beharra dago emakumezkoak lotxa, duintasun falta sentitzen dutela horrelako egiteak salatzerakoan, eta beraz oso datu gutxi egoten dira eta oso kasu gutxi heltzen dira epaitegietara. Gure kasuan Euskal Gatazkan, zoritxarrez badago horrelako adibideak, eta izan dira eskuin muturreko eta parapolizialen taldek egindako sexu indarkeria batetikan, eta sexu indarkeriara baitare aurkitzen dugu komisaldegietan. Hau da, poliziaren zaintzapean egondako detenitutako emakumeak sufritu duten sexu indarkeria, ez? Bi kasu, ezer baino lehen bi kasu nahi ditut gogora ekarri, batzuk gogoratuko zeate, bata da Anatere Barrueta, hau zan 17 urteko gazte bat, loiukoa, 1980an GAE, usted, grupos armados españoles hori da, egin zuten baitu, bortxatu, krudelki, eta hil, 17 urte zituen, eta hori gertatzen zaion bere etxetikan 100 metrotara. Zigor gabetasunean jarraitzen dut kasu honek, ez da ikerketa polizialek egin, ez da tribunaletan edo epaitegitan kasurik egin, eta nahi bezu irakurriko izuet bere izebak garaiko punto joran emandako testigantza. Berak esaten du izebak. La Guardia Civil hizo muy poco por investigar el crimen. En general, y a pesar de la Comisión Popular Investigadora, poco se hizo por llegar al fondo de las causas del asesinato. Se contrató a un detective, pero no pudo aclarar nada. Todo eran trabas, tanto en el campo jurídico como en el de la estricta investigación policial. Nosotras fuimos alguna vez al cuartel de La Salve, pero era perder el tiempo, porque nos trataban de malas formas y no sacábamos nada en claro. Handik hilabete batzutara, María José Bravo, 16 urteko neskato bat, Donostian, bere nobioakin zegoen, eta baita bortxatu zuten eta hil egin zuten, eta bere nobioa ere larri zauritu ere egin zuten. Hoiek izan ziren batallon basko-espainol. Esan beharrik ez dago, bestetik ere, ikerlanarik ez dagola, ez polizialak, ez bestelakoak. Eta bere nobioa, larri zauritu zutena, handik urte gutxitara hil egin zen. Ez zuen gainditu jasandako trauma eta jasandako zauriak. Eta honekin batera, eta garai hartan, baitare eman ziren guk lan hontan jaso ditugu 9 bortxaketa da beste 6 saiakera, eta izan zen patroi jakin baten arabera, modus operandi baten arabera, batetik izan zen hemen, hau da, Irun eta Donosti bitartean, kasu guztiak, iaia bat dago Bizkaian kanalan, baina gaineko guztiak hemengoak dira kasuak, hau da, garai hartan inguru gataztatsuak bilatzen zuten, eskuindarreko taldeak ziren, eta juten zian beti 2 edo 3, neska gazteak, 16, 17, 18 urtekoak baitzen zituzten eta kotxe batean sartu eta toki apartatu batera eraman,
eta han egiten zizkioten bortxatu baino lehen interrogatzen zituzten, jakiten, beraien familia lagunak, etaren inguruko galderak eta barra egiten zizkieten, eta baita esaten zieten gero, bortxaketak gehiago egongo ziela, hori ere igertzen zituzten, ez? Eta, horren berri, adibidez, armatuak juten zian, noski, eta beti izaten zian edo GAE, Grupo Armado Español, eta Batallón Basko Español errebendikatzen zutenak, ez? Garai hartako, deia egunkariko zatitxo bat irakorreko izuet, jakin dezazuen nola jasotzen ziren berrik. Hau da, eta garaia izan zen hori, oso garai zehatzan eta motzean, 1970ko azarotik 1980ko maiatzera bitarte horretan gertatu ziren kaso hila guztiak. Adibidez, hau da, azaroaren 1970ko azaroaren 15koa. Eta esaten du deiak. En Errentería, mujer de 16 años se encontraba con su pareja en el barrio de Sorginzulo cuando dos individuos armados les cachean y piden el carné. Tras ello, se llevan a la joven en un vehículo SEAT 850 azul hasta los muelles de Lezo. Allí la atan, la interrogan sobre ETA, su ideología política y la de su familia, y ambos la violan. Los grupos armados españoles reivindicaron esta y otras violaciones en un comunicado difundido el 15 de enero de 1980. Horrelako, beste behatz... Ez dago konponduta. Izan behar nizuen. Berdin da. Horrelako beste behatzi kasu edo baditugu esateko. Horrez gain, badaukagu bestetikan, aipatu dizudan komisaldietan, poliziaren zaintzapean emandako sexu indarkeriak eta torturak. Eta erreferentzia ingo diot, pena ezin dugula ikusi, hortxe, erreferentzia ingo diot Pako Etxeberriak, Laura Pegok eta Carlos Martín Beristainek 2006an Ibaken egin zuten ikerketa, torturaren aurkako ikerketan. Hor, egiten torturaren metodologia edo tipologiaren arabera sailkatu zuten gizonezkoak jasotakoak eta emakumezkoak jasotakoak. Eta nabarmen ikusten da, nola sexu indarkeria, naizta gizonezkoak ere pairatu, nabarmen ikusten da nora gehiago jasotzen dituen emakumezkoak gizonezkoak baino, ez? Ez dut ikusten. Eze pena, zin da. Txoi. Hemen daka beste bat. Orduan, adibidez, bainera jasotzen dute emakumezkoen 5,2, gizonezkoak 8,1 kasuetan. Elektrodoak emakumezkoak 5,6, gizonezkoak gehiago 6,6. Ikuitzeak eta molako emakumezkoak... Bale, txoin. Eskerrik asko. Dira, lehen esaten dizudan... Hau da, egondako bortxaketak aipatu ditudanak. Hemen txeduzue. Hau da, esaten dizudana, ikerketa horren emaitza, 4.000 eta ipiko tortura salaketaren ingurukoak. Eta orduan ikusi, ikuitzeak ja, emakumezkoak 12,3 eta gizonezkoak 2,0. Gero, humilazioak, ahozkoak, 16,1 emakumezkoak, 4,3 gizonezkoak. Bortxaketa mehatxuak, 17,2, 3,6 aldera. Poltsa, emakumezkoak 18,7 eta gizonezkoak 14,8 hau, degarria egin zitzaien, baina, horrela da. Gero, biluztea edo bilutz araztea, emakumezkoak 21,3 eta gizonezkoak 13,6. Eta gero, biraboak eta humilazioak, emakumezkoak 40,4 eta gizonezkoak 33,2. Orduan, esaten nuena nabarmen da, ze tortura tipo dagoen emakumezkoentzat eta ze tortura tipo gizonezkoentzat. Hala ere, sexu indarkeriak gizonezkoak noski jasotzen dute torturatzen dituztenean, ez? Bestetik, baiketak ere jaso zituzten emakumezkoak, hau da, osasun fisiko eta psikikoaren kontrako urraketak
poltsa horretan gaudela, baiketei buruz hitz egin behar dugu. Nabarmena da 1980an Yolanda González, Madrilen, ikasle zen neska bat baitu, eta hil zuten, eta hil baino lehen torturatu zuten. Ez daukagu sexu indarkeriaren berri, baina, bueno, ez dakigu ze gertatuko zen, baina badirudi ezetz. Bestetikan ere, epe horretan, 1983 bitartean eskuin indar, hori egilitza eskuin indarreko taldeak izan ziren, eta horrelako beste 4 baiketa egin zituzten, kasu honetan gizonezkoei, bat bakarra hau Yolandarena. Gero, beste baiketa batzuk gertatu ziren, etaren eskutik, hau da, gizonezko baten etxera edo familia baten etxera juten zirenean, gizona baitzeko asmotan, badaude emakumeak eskuz lotu zituztenak eta bertan utzi zituztenak, ez? Batez ere ez. Eta gero, eta atentatuak egiteko kotxeak lapurtzen zituztenean, gogoratuko zate, askotan, kotxearen jabea, eta emaztea, mendian, arbolat bati lotuta geratzen ziela, edo baitare sartzen zituztela maleteroan, ez? Eta hori, guk kontabilizatu dugu, emakumezkotan, 13 gertatu zela emakumea izatea baitu zutena, ez? Horrela kotxea gero lapurtzeko. Beste kontu bat ere, 1970 eta 1980 hamarkada bitartean, eskuin indarreko taldek ere, esbastikak eta gal letrak zehatzen zuten emakumezkoen edo gizonezkoen korputzetan ere egiten zutela urratu, ez? Guk gutxienez 15 emakumezkoen kasuak jaso ditugu. Gero bestetikan, gertatzen zen baitare, inoiz etxe batera bardatzegila edo polizia juten bazan, etxeko gizonezkoren bate atxilatu nahian eta topatzen ez bazuten bertan, orduan askotan gertatzen zen ama, arreba edo eramaten zutela komisaldigera. Eta gero, ezagunak dira baitare, edo errefuxiatuen inguruan, edo ustezko eta kiden inguruan, eta gauez egindako deiak mehatxatzeko, insultatzeko eta barrez. Honeraino da pixka bat eta oso azkar eginez, errekuentua guk topatu duguna, 54 urte hauetan emakumezkoen kontra egindako violentzia politikoa. Eta hemen utziko dut. Eskerrik asko, Berta, eskerrik asko Irantzu. Bueno, egin dugu halako ikuspegi zabal bat, ez? Mundutiko toki desberdinetan eta egia mekanismoek, ez? Emandako urratzak, gabezietatik, ze urratzak eman dia gero bultzadatik, ez? Biktimen eta emakumeen bultza horretatik, eta gurera etortzeko, Bertak aipatutako txostenarekin, ez? Nik uste gainera dela emakumeen aurkako, motibazio politikozko emakumeen aurkako violentzia jasotzen duena espreski lehenengo txostena, ez? Eta, baita ere, aipatu baita ere, galderak eta ekarpenak egiteko aurretik, biek bai Irantzuk aipatutako ibilbide guzti hori egia batzorden inguruko bilakaera hori ere, ez? Zu koordinatutako dokumentu batetan badagoela eskuragarri ere, ez? Baten batek ere nahiko balu gero gehiago sakondu, eta argitu zen egindako txostena berdin, ezta? Baina hori gero esango genuke nola eskuratu. Orain solasaldearen txanda da, guzti hau entzun da ze zalantzak, ze galderak sortu zaizkizuen, baita ere esan dugun bezala streamingen bitartez jarraitzen ari zaretenak. Txatean nik ez dut ikusi oraingoz galderarik jaso ditugunik, ezta? Ados. Beraz, zuena da hitza. Eskuzko mikrofonoa badugu, Eneritzek dauka hemen.
Ados, ba, igual ni hasiko naz. Hemendik bai? Oso ondo. Mikrofona pasako mesedez. Hemen duzu. Bai, orduan, mila esker etortzeatik eta emantako informazio guzti horrengatik. Nire galdera zijoan ez dakit, sandako guztien errespetotik eta guzti hori kontutan hartuta ere, baina ea baute duzuen beste munduan gertatu diren gatazka, Kolombia eta beste horietan konparatuz gero, ea indikadoreak baitu zuen parekotasunik edo desberdintasunik edo zueri ikertzaile gisa zerk deitu dizuen atentzioa kasu honetan emakumeekiko jazarpen horretan munduan eta Euskal Herrian gertatu direnen artean baute duzuen datorik edo zuek intuizioz edo intako ikerkuntzaren baitan ea zerbaitola atentzioa ditu dizuena edo. Bai, ez dakit ulertu den galdera. Bitu, zure galderak pentsarazten dit urrengoa, ez? Eta kontutan izan da ere bertak partekatutako datuak eta identifikatzen aritu diren patroi hori sexu indarkeriaren inguruan, ez? Hau da, herrialde guztietan emandan zerbait, ez? Patroi gisa. Baina modu interesgarrian, gero eta gehiago ulertzen ari da, ez? Ez dela, gatazketan halako efekto kolateral bat, ez? Ekidin ezina dana eta indarrak jarri dira demostratzen hain zuzen patroia izan dela. Hain zuzen, sexu indarkeria planifikazio baten barnean geratzen dela, ez? Planifikazioa sistematikoa izatea, ez? Eta baita orokortua egon izana, direlako ere nazioarteko zuzenbidean baldintza gisa jartzen direnak, ez? 3 elementu hauek, hartzeko krimen hau, sexu krimena da, delitu bat, ez? Hartzeko gizadiaren kontrako krimena bezala edo gerra krimena bezala. Edo kasua balitz, Guatemalako kasua demagun genozidioaren parte ere bihurtu zutela. Politika genoziden parte zela bortxaketa sexual sistematikoak batez ere emakume mailen kontra. Orduan, niri pentsarazten dit ze nolako garrantzia duen indarrak jartzea ikerketak egiten direnean, hau demostratzen. Ze ikerketak eta egia jakiteak ez du kentzen justiziari daukagun eskubidea, ez? Ez da inkompatiblea, egia daukazu, baina justizia ez. Eta herrialde askotan, eta hau da beste ikasketa bat, zure galderari erantzunez, ikusi izan da, egiaren batzordeek eginiko txostena, ofizialki berretsi den egia hori, ez? Aitortza hori. Zailtasunekin, baina urteak pasala, balio izaten ari dela, erramenta tresna potentea izaten ari dela, juiziora eramateko erantzuleak. Epaiketa prozesuetan sartzeko. Eta txostena bera bihurtzen da tresna. Besteak beste, bestelako ikerketak, baina adibidez, Guatemalan garrantzitsua izaten da, ari da. Perun ere nahi dute berdina, ez? Bihurtu hori judizializazio instrumentu bat. Eta, ni hurbil nago Latinoamerikan egin diren, Kolombian, Guatemala, egin diren sexu indarkeriaren inguruko justizia exigitze prozesuei. Eta esan dezaket, klabea gakoa izan dela hori demostratzea. Planifikazioa egon dela, eta ganera hauek, esan duzun bezala,
anuntziatu egiten zituzten ere, ez? Eta modus operandi bat identifikatu zitekeen, ez? Bai, hori da oso azpimagarria. Hori da, patroi bati jarretzen zutela. Lehen aipatutako ezaugarriekin. Armak erabiltzea, bakarrik ez jutea, baizik eta 2 edo 3 juten zien, kanporatzea, toki hori isolatu batera eramatea, eta hori, eta gainera esatea, eta gehiago egingo ditugu. Ezken finean. Gero ere, lan hau egitera egin ginean, adibidez Latinoamerikako kasuak eta testigantzak eta irakurtzen aritu ginean, eta badago beste ezaugarri bat, baitare patroitzat hartu laikena, eta toki desientetan, entzun izan dugu, edo nik irakurri ditut testigantzak, eta gero hemen adibide pare bat jarri genituen, ez? Eta adibidez da, Beatriz Etxeberriak jasotako torturak, gero auzitegira Estrasburgok zigortu zuen Espainia estatua ikerketarik ez egiteagatik, hori zigortu zuen 2011an, gaizkizpanago, baina egin zioten torturak, sexu indarkeria, bazaukan harremana baitare emakumezko daukagun bizitza sortzeko izairakin, eta horren kontra jotzen zuten. Eta adibidez, esaten zioten, te voy a destrozar toda por dentro para que no puedas tener pequeños etarras. Eta 40 urte lehenago Lidia Falcón, Billy el Niño torturatu zuenean, baitere horrelako zerbait esaten zion, ahora ya no parirás más, puta. Eta Lidia Falconek gordeta izan zuen 40 urtez tortura horren berri ematea. Eta eman egin zuen, Querella Argentinan aurkeztu zenean, eta bere testigantza eman zuenean, eta orduan hau kontatu zuen. Orduan, 40 urte lehenago gertatu zen, gero baitare. Eta guk irakurri ditugu beste herrietako horrelako Guatemalan adibidez, bizitza sortzearen gaitasunaren kontra, emakumezkoaren kontra jotzea, ez? Eta hori, zoritxarrez oso amankomuna da tortura bezala. Bai, hain zuzen, hemen esaten bat zuten, adierazi duzun bezala, no parirás pequeños etarras, edo, esan duzu? Bai. Bueno, Kolombian Guatemalan esan zitzaien, destruir la semilla. Esa era, kasuan kasu, ez, testu inguruak zenolakoa diren kontuan izan, baina azkenian, fondoan dagoena, ez? Horixe bera ditzateke. Beste ikasketa batzuk ere azpimarratuko nituzke saiatu naiz, ez? Aurkezpenean zehar, litzateke herri mugimendu eta mugimendu sozialen eta partikularki kasu honetan mugimendu feministaren presentziaren eta parte hartzearen beharra, ez? Honelako ekimenetan. Badaude herrialde batzuk non gatazkaren ostean geratu diren lur jota mugimendu sozialak, ez? Guztiz jipoituta, bortizkeriagatik eta desartikulatuta, edo, errekuperatu beharrean, nola baita esateko, ez? Errekuperatu beharrean, eta justu hain zuzen, testu inguru horretan, batzutan askarregi igual, baina martxan jarri izan dira horrelako mekanismoak, eta indarrak ez dira egon nahikoak konturatzeko epe ertain edo luzera seklabe izan daiteken hor egotea. Mekanismoen diseinuan beran egotea. Gero, igual apur bat berandu ailegatu gaitezke. Eta, adibidez, Hego Afrikan gertatu zitzaien mugimendu feminista zegoen, nahiko ukituta eta zentratu ziren, lehenetsi zuten, adibidez, apartheid osteko gobernu berri horretan, lortzen berdintasuna aldeko politika publikoak eta instituzionalitatea sortzea berdintasunaren alde. Orduan, zeuskaten indarrak hor. Baina bestea pasatzen ari zan ere, aldi berean. Eta enfokeak eta norabideak egiaren mekanismoa, baina izan zuten kapazitatea ere reakzionatzeko eta bintzat maila baten, astapen gisa edo bada, baina ohartarazten falta zirela gauza batzuk konpletatzeko egia.
Orduan, hor beste ikaspen bat esango nuko, ez? Osea, mugimenduen partetik oso adi egon behar garela, kasu honetan mugimendu feminista, ez? Eta ez bakarrik, osea, ez bakarrik. Bai, bai, guztiok. Bai, hori da. Bistan da, konfliktoetan, gerretan, krudeltasuna, bortizkeria oso sakona eta anitza dena. Baina arrazoia duzute, esaten duzutenean, badagoela bortizkeri propioa emakumeari dagokiona. Eta hori azalaraztea oso importantea dana. Hego Afrikakoa bistan da. Emakumeak bere senarraz, bere semeare gertatutako egiten zuzen, baina beraiek gertatutakoaz oso gutxi. Horrek esan nahi du, beraiek ere ez zutela estimatzen edo ikusten behar hori. Hori azaltzea, ni usten dut aurrera paso importantea dela. Baina nire handikan asko ze grabea iruditzen zait, konfliktoz momentuetan ere gobernu batzuetatik hartu diren erabakiak, esate baterako Perun. Fujimorik behartu zuten mila eta milaka andre indiarra, pobreak antzutea. Ez nahi zutelako, baizikan gobernu erabaki bezala. Horia nazien pareko erabaki bada, eta hala ere, Peruko gobernuak hartutakoa. Eta gero ere, zenbaguneak oso berezeki horretaz saiatuak. Oan dala gutxi, Oiartzungo irakurlen taldean, irakurri genuen Bosnia-Herzegovinan gertatutako zenba gauza. Han gerraren barruan, bazeuden toki batzuk, kanpamento batzuk, non emakumeak egoten ziren preso, soldaduak beraiekin nahi zuten egiteko. Ez bakarrik sexu gordina, denetik. Osea, beren basakere guzia ustutzeko, emakumeak hori ezaukaten, eta gehienak gehatzen ziren gainera gaztiak aurdun, eta ez pensa, zure bortxatzaileen seme bat izatea, en fin. Eta hori oso grabea da, eta hemen ere beste maila batian ikusi genuen gerra ondoren. Gizonezkoa, kartzelara, fusilatzen zituzten, bat zeuden emakumeak ere kartzelara eta fusilatuak, baino askoz askori, gorriak ero abertzaleak izatetik, hilea moztutzen zioten, rizino ematen zioten, eta kalean danon parregarri humilazio izugarrizkoa. Osea, hor garbi dago, badagoela ikuspegi bat, emakumeai mina egiteko berezia dena. Eta hori, ne uste dut, batzorde hauek egiten nahi diren aurreapenak oso importantia direla. Eta bukatzeko, esango nuko zoritxarrez, ere gauza oso grabeak gertatu direla, askotan ere lagunak eta gerrilleroak eta ziren tartean. Hor ere, bizikidetza beti ezen asmoak bezein idealista, zen emakumeak bigarren mailan eta askotan gauza nahiko grabeak ere gertatzen ziren. Orduan, arazo hori presente dago estamentu guzietan, toki guzietan, eta ne usten dut, zuek egiten duzuten lana oso importantea dela. Eskertzen dudala komentarioa, ez? Garrantzi handikoa da, esan duzun guztia. Hain zuzen, indarkeria sexualaren definizioa asko zabaltzearen alde borrokatu du mugimendu feministak, ez? Motz egi, limitatu egi geratzen da identifikatzea bortxaketa sexu
indarkeria bezala, eta listo, ez? Eta hor dago, aipatu duzu moduan behartutako antxutea, ez? Perun, efektibamente, modu masiboan gertatutakoa, edo bertak aipatutako behartutako biluzteak, ez? Edo zuzeuk aipatutako ere behartutako haurdunaldiak, edo esklabutza sexuala, Bosniaren kasuan aipatu duzuna, eta hainbat beste herrialdetan emandakua, horiek guztiek, aipatutako delitu hauek, lortu dira nazioarteko zuzenbidean jaso den definizio horretan barneratzea. Orduan, lehen, 1980 hamarkada arte, ez? Lotzen zan gehien bat indarkeria tipo hau emakumeen kontrako ohorearekin, ez? Hain limitatua zan ideia. Eta ganera, horrek emakumeen esposaketa indarkeriara multiplikatzen zuen, ez? Osea, hartzea bere gorputza, familia baten edo komunitate baten ohorearen ordezkari gisa kokatzen zaitu arrisku are handiagoan, ez? Baina, gero eta gehiago ohorearen ideia honetatik ateraz, sakonago, ulertzen ari da indarkeria sexualean, krimen bezala, gizadiaren kontrako krimen bezala, hainbat gauza hartzen dituela, esandakoak bezalakoak, ez? Eta bigarrenik, arrazoi osoa daukazu esatean, ez dala bakarrik estatuek eragindako indarkeria tipo bat, ez? Osea, hau gertatu izan dela ere, bestelako eragile askoren partetik. Esango nuke, batez ere, igual, Ertamerikako egiaren batzordeak ezagutu izan ditudanak, horietan jaso dala da ia 100%, delituen 100% estatuek eragindakoa zela, ez? Eta portzentai txikiak, gerrilak edo talde armatu ez-estatalek eragindakoa. Baina, Peruko kasua edo Kolonbiako kasua badira adierazgarriak, ze bertan, herrialde hauetan, oso kontuan hartzen ari da ere, adibidez, Sendero Luminosok, ez? Generatutako indarkeria edo Kolonbian FARC-ek edo bestelako talde batzuek generatutako, eta hori jasotzen ari da egiaren batzordean ere. Orduan, horri, nola ez, ere, gerota garrantzi gehiago ematen ari zaio. Barkatu, gehitu baezaket gauzatxo bat. Du dira. Ez, pentsatzen ari nintzen, ikerketarako medioak, baina benetako medioak jarriko bagenitu, zuk aipatutako zifrak bestelako batzuk izango lirateke. Osea, zuek etzarete ailegatu, limitazio praktiko, logistiko, denborazko batzuk izan dituzuelako. Baina hemen, benetako apostua egingo balitz, ez? Ikerketa sendo nahi dut esan, kondizio kondizio guztiekin, zifra hauek bestelakoak izango liratekela. Eta, nik lehen esan dut, ez dugu aurkituko inoz bilatzen ez duguna. Orduan, galdetu behar da, lana, ez? Egin behar da, eta hori, erabakitzen den epealdietan. Hemen atara da, ez? Estatu kolpea Frankorena eta frankismoaren epealdi hori guztian zer gertatu da, eta historia hurbilari ere erreparatuz, bertak egin duen bezala, berdina. Aipamen txiki bat,
usten desan dela errenteri horeretan neska bat baitu eta hil zutela. Baina horrez gain, eta morrongiletan ere esan duzu errenteian. Bueno, berdin dio. Bueno, nik azpimarratu nahi dut garai hartan, egon duzela eskuin muturretik hola, nola esango, terror edo sortzeko une oso garrantzitsua. Nik goatzen naiz, goizetan lanera zijoazten emakumeen kontrako erasoak, mehatxuak eta gauean ere bai. Eta horre gainera behar zuzun gauean emakume pikoeteak sortzea eta zenba denbora oso luzean horre ondu zen giro bat emakumeen kontrako, bueno, bortizkeri bat. Orokorra, zen bakarri sexuala. Baizikan bildurra sartzeko, emakumea zielako eta horren bitartez, bueno, aldatzeko. Hori ere ezagutu genuen. Bai, hori, efectivamente. Hori izan ziren tensioko une oso larriak, baina garai hartan bertan izan ziren, bortxaketak gertatu ziren garai hortan bertan, ni goatzen naiz, ni irundarra naiz, eta ni goatzen naiz piketeak nola sortu ziren da gizonezko eta emakumezko taldeak gauez, emakumeak laguntzeko, edo behintzat pixat begi batzuk zeudela inguruan eta ezintzetzakela edo zen gauza egin. Bai, oso ondo goratzen naiz. Pixka bat, aipatzen zenutenarekin ez, baliabide egokiak baleudez, bilatuko genuke ez, oza, ez badakizu zer zauden bilatzen, edo ez baduzu bilatzen ez duzu aurkitzen, ez? Egon behar du intentzio bat, ez? Eta horregatik esaten duzuen hori, genero ikuspegi hori txertatu egon behar duela, ez? Beta horreko horiek jarri, talako akordio edo bat. Eta baita ere, are gehiago kontutan harturik, aipatu dituzu memoria mekanismoetan, bat aipatu dituzu egiaren batzordeak, munduan zehar izandako esperientziak hemen ez daukagu hori, baina hemen beste mekanismo batzu jarri dira martzan, memoria berreskuratzeko txostenak, eta ikerketa lanak, eta azken finen alako lanek daukaten baliogarritasun bat bezuk azpimarratzen zenun lehen irantzu da balidatzen duzula egia, ematen diozu validazio ofizial bat, eta adibidez hori egiten baldin bada batzorde baten baitan, non mandatu ofizial bat dagoen, bai, eta gero gainera hori erabili daiteke baita ere bide judiziala jorratzeko. Osa, badaukala sekulako garrantzia, eta bidea. Eta nik uste dut hemen, behar bada Euskal Herrian, eta egiten validazio hori edo bide hori egiten nahi beste modu batera, eta igual bidea da bide normatiboa, ze legek juten diran onartzen memoria berreskuratze hortan, biktimak onartze hortan eta dagozkien eskubideak onartze hortan, eta horren baitan ahalbidetu daitezken lanak eta ikerketak, nolabaiteko validazio ofizial bezala, Berreskuratuz pixkat, zuek egin zenuten txostena, 2014an, horben ikuste dut aipatzen zenutela, ze gabeziak zeuden egungo lege marko normatiboan, alako genero ikuspegia txertatzeko eta benetan hori ere bilatzeko. Pixkat horren inguruan nahiko nizu. Ikuste dut hori, azken finean, eginaz egin, bidea egin dela, Hori, batzutan ezina, ekinaz egina, ia. Bai, jendearen nahia, eta, nik hemen irantzuk askotan aipatzen duen bezala, eta erabat ados nagoa, mugimendu feministaren alegina eta indarra eta esfortzua izan da, bide honetan jarri gaituena, eta horrelako txostenak egin alizateko, genero ikuspegitik ere, edo genero ikuspegia kontutan izateko, Baina arautegiaren arabera, noizkoa da berdintasun legea, 2005koa, Osa oso gaztea da. Bestetik, etzegon legerik hemen erkidego mailan, 2005an lehenengoa. Orduan, hori da, gauzak sortu dira, ez dakit, herri baten ekimenez, eta tokian tokiko txostenak bezala. Azken fina izan da, herritik atera den
nahi bat edo behar bat, eta udaletxeak bere egin dituztenak, eta udaletxeak eskertzekoa da, ofizialtasun hori ematen diola. Eta adostasun bat heltzen da, behin arakatzen direnean nolako giza eskubideak egoten direan, eta edo nolaino iritsi daiken, eta gero udalak ofizialitzatu egiten da, eta nintzako doi da oso importantea. Ez da bakarrik, ez dakit, gure bezalako talde batek argituzek esaten duna, ez? Udaletxeak esaten du, hau da, herri baten gobernuak esaten du. Eta, nik uste gerota normalagoa izango da, genero ikuspegia txertatzea, eta gerota normalagoa izango da, ez bada txertatzen, ulertzea hori ez dagoela bete-betean ondo egina. Nik uste, puntu horretara iristen nahi gehala, ez? Pixkanaka. Badaudela aldaketak azkeneko urteetan. Zorionez. Hildo berdinari jarraiki igual gehituko nuke, interesantia izan daitekela pentsatea udaletan, kasu honetan, ez? Zelan udalaren politika ezberdinek koherentzia irabaztea arlo honetan, ez? Ez bizitzea, ez egitea politika, hori, konpartimentu estankoetan, ez? Memoria hemendik, edo egia hemendik, eta gero berdintasun politikak handik, eta gero azkenian nola bilatu politiken bateratze hori, ez, koherenteak izateko, eta gaurko mahai honek erakusten du ez direla aparteko gaiak, osea, bateratu daitezkela politiketan, ez? Streamingen bitartez jarraitzen digutenak ez direla animatu, ez, galdetzea. Eta nik ere beste galderatxoa egotako. Berra da baten bat gelditu da hor. Aipatu duzunean, nik uste dut, kontzeptuola pixkat igual entzundako guztietatik berritzaiena da ikuspegi intersekzionalarena. Aipatzen da, zeni gogoatzen dut, duela urte batzuk entzun nuen, eta egia esan, bere konplexutasuna daka, baina modu errasean ere, guk uste dut ikusten ditugun gauzetaz hitz egiten duela, ez? Eta pizkat errekuperatzea, ez? Horren garrantzia, ez? Aipatzen zenun, ez bakarrik sexua edo generoa, baizik eta baita ere klasea, baita ere etnizidade etnikoa, ikuspegi etnikoa edo raza, pizkat. Zelako galdera, amaitzeko. Motzean, Amaitzeko, eta ni toke dekedan pentsaten, gero Gasteiza itzuli behar nezen. Ez broma, da, gustora erantzungo dut. Intersekzionalitatearen ideia, igual erroan edo atez ere plazaratu zen, maigaineratu zen, estatu batuetako feminista abeltzen partetik, ez? Ez zirelako, edo ez zutelako euren burua errekonozituta ikusten, hegemonikotzat edo hartzen zen feminismo txuriaren partetik. Osea, feminista txuriek estatu batuetan hitz egiten zuten bizi esperientzia batzuetaz, ez zutena bat ere kointziditzen euren bizi esperientziekin. Eta berdina gertatzen zen, betzekin batera, feminista txikanoekin, Mexikotik etorritako migranteak, eta apurka hor sortuz joan zen korronte bat, zeinak biztaratu nahi zuen patriarkatua ez dela opresio sistema bakarra, ez? Patriarkatua funtzionatzen duela aldi berean bestelako opresio sistema batzuekin, kapitalismoa kasu, eta baita ere, eta hau Latinoamerikan batez lantzen ari da pilo bat feministek, kolonialismoa, ez? Eta horri gehitzen zaio, arrazismoa. Orduan, perspektiba bat nahi duena bilatu egiten ditugun azterketatan generoa zaratago, hori, zapaltzaileak dian sistema ezberdinak daukaten euren arteko loturak. Eta nola horrek inpaktatzen duen bizitza konkretuetan, bizi esperientzia konkretuetan, ez? Logikoa da, ez? Ez da berdina
emakume txuri izatea, emakume beltza izatea, emakume beltza lesbiana izatea, emakume beltza migrantea izatea. Orduan, konplexutasun hori ere gure azterketetan irabazi behar dugula gogorarazten digu interseksionalitatearen perspektiba. Eta hau, Kolonbian bezalako testu inguru batean, puri-purian dago, ez? Biztanlerian konposaketan daude indigenak, herri indigenak, daude herri afrikarrak, afrokolombianoak, daude mestizoak, daude... Oso argi izan dute hasieratik perspektiba hori bai gainean izan behar zuela. Eta gurean ere pentsatu beharko genituzke honelakoak, ez? Osea, perspektiba interseksionala gurea, ni batzutan gauzak ez ditu oso eraboratuak, baina nik uste dut Euskal Gatazkan klaseak funtzionatu duela, ez? Ez dakit adibidez ikertuko bagenu, eskumuturreko talde hauen biktimak izandako emakumeek, emakume langileak ziren, edo klasearen ikuspegia sartu bagenio, edo emakume baserritarrak altziren, edo hirikoak. Orduan, gurean nik uste dut ruralitatea eta urbanoaren arteko lerro hori funtzionatu duela gatazkan, esango nuke, intuizioa dira, osea, bueno, ez dakit ni, ez dut ikertu, hola, sakonki, baina horrexegatik, egiaren bilaketa oso testu inguratua egon behar du. Orduan, pentsatu behar dugu gurean, ze faktorek daukaten garrantzia markatu izan dutelako diferentzia bat gatazkak izan dituen arrazoietan edo inpaktuetan, ez? Eta orain dino alde batzen zaizkigun inpaktuetan ere, ez? Eskerrik asko. Bueno, zeozer beste galderatxoren bat, gelditzen zaizkigu 15 minutu. Bestela ere bukatzen joan gaitezke, ez dugu denbora guztia. Bale, orduan bukatzeko, ez badakazue gehiago, lehen aipatu bezala, hemen esan dien gauza asko eta sakondu nahiko bazenute, adibidez egia batzorden ingurukoan nik egingo dizut promozioa. Egoak ateratako ikerketa hortan eta irantzuk aipatu dituen datu asko eta informazio asko dokumentu hontan dago eta hori egoaren webgunean topatu dezakezue, bai? Ez dakit zein daukazu hori eskutan. Hora gaztelazkoa eta euskarazkoa. Hori da, bai. Egoako webgunean edo hori. Generoa eta egiaen batzordeak sartuta webgunean aterako zaizuela uste dut. Bai, nik topatu dut. Barkatu, ekarri ditut ale batzuk, baina bulegoan aurkitu ditudanak erdaraz egon dira. Ez dut izan astirik euskarazko alerik ekartzeko. Orduan, nahiko bazen dute PDF-an deskargatu dezakezue, baina nahiko bazen dute paperean, igual modua aurki dezakete aitzi berrekin udaletxera bidaltzeko ale batzuk, noski. Euskaraz. Eta gero bestaletik dago txostena, ez? Txostena berez, ez dakit nonbait topatu lehiken, Berta? Argituzeko webgunean. Perfecto. Baita ere, Bertak emandako datuak, ez? Azkenean egindako ikerketan oinarrituta daude, txosten hori be argituz, elkartean argituz.com elkartearen webgunean aurkitu ditzakezue. Bueno, bukatzeko egiaren eskubidearen garapenaren inguruan jarraituko dugu hausnarketa, baita ere ziurrenik hartuko ditugu gaur hemen entzun ditugun beste gai bat, lerro batzu behi tiraka egingo diogu, ez? Hau da, zer dan erreparazioa, justizia biktimentzat, ez? Testigantzen garrantzia, egin behar diren prozesuak ere bai, ez da? Dijoaztenak, legea nola garatzen dituen
alako ze aukerak ematen dituen eta ze aukera ematen ari dan baita ere gurean hemen, ez? Egiaren eskubide hori garatzeko, ez? Horren inguruan jarraituko dugu hausnarketa hau, martxako 30ean egingo dugu mahai inguruan. Orduan gonbidatuak izango ditugu Carlos Martín Beristain, aipatu duten bezala Kolonbiako batzorde komisioan, eta Jomiren Alanda baita ere dela katedrako zuzendaria, ez? Eurek etorriko dira eta horretaz hitz egingo dugu, eta beraz jarraitu dezakegu gai honetaz hausnartzen. Bide batez, mila esker, gaur honean hurbiltzeagatik, eskerrik asko streamingez jarraitu gaituzuen guztioi, ziur nau, hor zaudetela. Mila esker berta hurbiltzeagatik, Irantzu Gasteizetik esan bezala onartino etortzeagatik, mila esker Oiartzungo udaletxeari, hau antolatzeagatik, elkarlanetik, ala behar du bizikidetza azkenean sustatzen ari garen honetan, ez? Eskerrik asko, eta nire aletik gabon pasa.